adostasun batera heldu aurrekontuak aurrera eramateko, ze behar dugu beste partiduen bozka hori, eta orduan kasu honetan eskua luzatu diogu EH Bilduri eta gure partetik pozik gauz, azkenean baietz esango diegulako eta bueno, haren teilatuan dau esateko gurekin adosten doen aurrekontuak edo ez. Azkenean bai Alderdi Popularretik eta bai EH Bildutik ikusi dabiela aukera emendakinak aurkezteko, aprobatua nolabait hobetu baldin bada aurrekontu hori hobetzeko, baina aurrekontu honak direla ze biak aurkeztu dabe nolabait gurekin adostasunetara heltzeko gogoa. Orduan horrek esan nahi dau aurrekonturik onena direla. Guk jarraituko dugu lan egiten, adostasun horretara heltzeko, Josunek esan bezala gure eskua luzatuta dago, EH Bilduren baietaren zain gauz, espero dugu horrela izatea, uste dut aurrera pausoa emoteko momentua dela, aurrera pauso hori emon baieta emoteko eta gurekin elkarlanean Durangoren alde lan egiteko.